Bueno, ani la base te carico de gaurona. Mendi eze, ikurri neder, azken aixatut asian. Amar gazteren lerdena, makila luzez bidian. Mendi bitxidor berdiok, harin orduaz kantari. Dena emon behar jako, maite dan askatasunari. Eta isildago arratza, Euskadiko lurgainian. Amar gazteren lerdena, makila luzez bidian. Gaztedi horren didarra, baidala didar solilla. Aberri baten zaminez, urduri dabin herria. Azkatasun gozalderuntz, zugarra dira basuak. Zugarra basuak eta zidar argila itxasuak. Orduan oste aldrea, aberri minez kantari. Dana mon bihar jako, matxe den askatasunari. Gazte horrerik goruz duaz, abesti eta ikurrinez. Lainuan baino tiro hotzak, bedartza daier odolez. Ikaraz duaz usuak, mendila dago isilean. Amar gazteren lerdena, bizitza barik lurrean. Eta iuntziko bakian, norbatek darrai kantari. Dena, emon bihar jako, matxe dan askatasunari. Eta ozen, esan nahi dugu gaur hemen, ezin dugula ulertu, kazetari bakarra ere, gaur egun oraindik kartzelan egotea, bere lan egiteagatik. Eta gure elkartasuna noski, egineko auzipetu guztiei. Eskerrik asko.